Kaixo, egunon. Ebaluazioa eta feedbacka 6. biderketa honetan, 4A, 4B eta 4C atasak aztertuko ditugu. Gogoratu, ikaslearen aurre-ebaluazio bat egin genuela, Quizzes erreminta erabiliaz, ikasleak aurrez gateway bitarte buruz euskan aurre ezagutzak ebaluatzeko. Gateway mundu industrialean, postgaldera zeuzkan, eta erreport baten bitartez, ikasleak bi taldetan banatu genituen. Talde bateko ikasleei oinarrizko bideo edukia egin genien. Eta bigarren taldeko ikaslei aldiz, sakontze edukia aurkezpen Canvas erreminta erabiliz, infografia aurkezpen formatuan. Horretarako oso erabilgarria izan zen Quizzes bitartezko aurre-ebaluazio. Behin edukia ikasleei Classroom bitartez partekatu ondoren, Edepuzzle erreminta erabiliz, eduki horri, bideo oinarrizko eduki horri 10 galdera egin dizkio. Eta 10 galdera horiek Edepuzzle atariaren bitartez ebaluatu ditu. Ebaluaketa horiek digitalki gorde dira. Azkenik, ikasleei egin duten eduki digitalaren ebaluazioaren ondoren, feedback eman diogu. Feedback hau Classroom bitartez eman zaie. Kalifikazioetara etorri eta ikasleei lortu duten feedbacka irakaslearen feedbacka bidaltzen zaie. Hortarako, esan da bezala, Classroom erreminta erabili dugu. Eskerrik asko.